lasai. Behar da mikrofonoa? Ez da behar. Piztuta dago. Piztuta dago. Bueno, egunon eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko prentsaurrekoa bihar estrenatu behar duen dokumentalaren aurkezpena egiteko da. Eta nirekin batera daude Felipe Uriarte, egitasmoaren bultzatzailea eta dokumentalaren zuzendaria, eta Mikel Fernandez, bideogile eta editorea. Eta besterik gabe beraien lanaren zati txiki bat ikusiko dugu. Hasieran zamalari eta garraiatzaile izan baziren ere, gaur egun xerpak mendigirari fin eta zailduak dira. Xerpa hitzak ez du garraiatzailea esan nahi, herri baten adierazlea du. Yo xeroin le seul tout d'une gomala nyo pelane ono yo de xero asen chono como xero de pelamos manang billaga pelane ono de Ni nahi neben etortia Nepalera gehien bat ezauketako xerpa gaztiak. Bi hizkuntza gutxituak direlako. Gati xerpaen zituzlakin biekete ez dira paltsozeman gade palekalde. Nik esango neke xerpa gaztiak biara oso ondo edukauta oso pertsona. Taking Hungary exhibition. Tenzin txipitxua izan da gure bidaiko jainkua moan. Taldeko nik uste alaiena. Zorionak! Himalaian euskarari oxigenoa eman diogu. 6.000 metroan ere. Bueno, hoxe zan zati txiki bat, eta bihar arratsaldeko 6etan Tabakaleran bideon ikusiko dugu dokumental osoa. Orain dela urtebete etorri zitzaigun Felipe Uriarte bere egitasmoarekin, eta beran asmoa zan Euskal Herriko 15 gazte hartu eta Himalaiara jutea, eamatea, eta hango 10 xerpekin trekin bat egitea Himalaian zehar. Eta helburua zen euskararen erabilera eta mendizaletasuna uztartzea alde batetik, bestetik herrien arteko elkartasune bultzatzea, eta hizkuntza gutxituei babesa ematea euskara eta xerpa hizkuntzaren arteko zubiak eraikiz. Kirol eta giza abentura horretan jasotako bizipenak, biharko estrenaldi hortan ikusiko ditugu, eta gero Euskal Herrian zehar hainbat aretotan, ezta, Felipe? Bai. Orduan, nik zorionak eman edizke dokumentalaren sortzailei eta egilei, eta baita protagonista izan diren gaztei. Ze dokumental hau edo egitasmo hau metafora bat izan nahi du, edo netzako metafora bada, Foru Aldundiarentzako metafora bada. Zeren metafora, euskarak ez duela mugarik, eta ez duela gainditu ezin daiteken eremu edo altuerarik. Eta gaina, ambizio horrek balio dula gozatzeko, eta munduan zehar beste kulturekin batea harremanetan sartzeko, ezta? Gure kulturatik. Horregatik, bi ide azpimarratu nahi nituzke, alde batetik guretzako, diputazioarentzako oso garrantzitsua da gazteak eta euskararekin lotuko dituen egitasmoak bultzatzea, hor baita euskararen etorkizune, eta bete-betean asmatzen du 6.000 metroan ere euskaraz dokumentalak edo egitasmoak. Eta bigarren idea da proiektu hau osatzeko sare sendo bat osatu dela. Ideia bikain bat etorri zitzaigun, eta elkarrekin eta auzolanean beste jende eta eragile batzukin batea, eta herri askotako gaztekin batea, eta beraien gurasoen laguntzarekin proiektua aurrera eraman da, eta nik uste euskerak hori behar duela, ez? Elkarlana denon artean. Eta besterik ez zorionak, eta zuen konpromisoagatik, eta egin dezuen lanagatik. Beraz, hitze emango diet, bai Feliperi eta bai Mikeli. Bai egunon, mila esker, Garbiñe. Horaxen da, ekimena zuk esandako gauza guzti horiek nahi zituen bete,
eta, bueno, egia esan nik uste neurri handi batian, zea, hoi dena bete indugu, ez da. Euskararekiko nola ez konpromiso handia, xerparekiko baita ere, xerpa hizkuntzarekiko, eta, bueno, hiru pausok, guk hasieran ikusten genuen ekimena hiru pauso zitula, bat zen antolatzea eta saretzea euskaren ingurun, euskaren bultzatzeko halako ekimen baten ingurun, saretzea lan bat egitea, bitartez hainbat borsikotara ere finanzazio bilatzeko, eta denbora hortan urtebeteko lana izan zen antolakuntza eta saretze lana, eta denbora hortan hainbat jarduera kulturalak ere abian antolatu genituen, ez da. Lehenengo pausua eman da, dirua lortuta, eta saretze lana hain da, ja iritsi zen momentua bigarren pausua bateko, eta bigarren pausua hain zen Himalaiara joan, azkenien ez genuen lortu 15 lagun euskal gazteak eramatea, 12kin konformatu behar izan ginen, eta han ere xerpak 12 beharrean behatzi izan ziren. Baina, bueno, taldeko eskorra izan zen. Beste 5 lagun joan ginen laguntzen gaztei. Bigarren pausua han garatu genuen, han egin genuen, Himalaian, espedizio ondo juntzen, boru bila esango nuke, 6.000ko biak egin genituen, eta, bueno, ibilaldi osoa txukun, eta era oso honian egin genuen. Bigarren pausua bukatuta, etxeratu, eta orduan Mikelek engarrabatutako irudikin, ibilaldia ez dizuet esango zenbat kilometro egin genituen, 200 o 250 ez dakit, eta zenbat metro desnibela pilatu genituen, jarra dezagoen egin ginula 200 kilometro eta desnibela pilatuta izan ziela jar dezagun 100.000 metro, zerbait esaten gatik, Mikelekin zituen 80 kilometro eta bikoitza desnibela. Engorra eta bera, filmatu nahian ikusten zuen guztia, ez da. Orduan, biler ikusiko dena Mikelen esker izango da. Eta itzuli ginen Himalaiatikan zean, azaron 8an, ez da? Eta orduan, hasi ginen 3. pausua. 3. pausua zen, handikanen ekarritako materiala, batez ere bideon garrabatutako zean materiala, horrekin zerbait egin. Eta, bueno, hortzen, bilar gurentzako 3. pauso horren egun esanguratsua izango da, zeren estrenatuko dugu bideoa eta ikusiko duzue zer egin dugun. Bideoan, bi hitzetan zer nahi dugu kontatu. Nik azpimarratuko nituzke, bi gauzatxok. Bat, xerpan herriaren alde hitz egiten dugu. Hau da, hemen mendebalean xerpataz edo norrik galdetu eta pensatzen eta erantzun izaten da, horiek zamataria die, altuerako mendiko garraitzaileak, ez die bakarrik, horretaz dedikatzen die ofizio bezala. Baina xerpa komunitate bada, herri bat, kultura bat, bere hizkuntza duna eta bere historia. Orduan, hoi nahi izan dugu, haseratikan bideoan hoi nahi izan dugu azpimarratzea, ez da. Eta bigarren gaia da, bideoa gurentzako da gonbidapen bat euskaraz bizitzeko. Haseran gaztei galdetzen genion, uste duzue 6.000 metroan euskaraz egitekela? Eta, nolabait bideoa egiten duena da, ikusi, 6.000 metroan ere euskaraz egitekela, ez? Eta, espedizio bat Himalaiara antolatu egitekela euskaraz. Ola antolatu genuen espedizioa. Mende asko ingin dituen Himalaian, jun baino lehenago paper mendi pilo bat ere ingin dituen, eta danak euskaraz. Gure harremanak guztiak euskaraz izan ziren, bilerak euskaraz jartutzen genuen. Orduan, kotxo, bideoa nahi du izan baita, gonbidapen bat euskaraz bizitzeko. Biziliteke euskaraz, inglesarekin bezala, edo espainolarekin bezala, edo frantsesekin bezala.
Eta hoxe da, gutxi gure nik esan behar nuna, Mikelek ziur zerbait. Ez dut zer esatek, dan esan dezu, Felipe. Ez, besteik gabe, ez? Momentu izaten dugu, Euskaldunak oso harro gaudela, zure lurralde aztana, baina, badiala adibide eta, gure ezaugarriak banatzen dituzten herrialde gehiago, ez? Beste xerpa herria. Eta, gure gaztetxoentzako aukera zora gara izan dela, hori ikusi izateko, lehenengo pertsonan. Behaiek bultzatu dute, behaiek izan dira proiektuaren diru zati handina edo aurrera eraman dutena, lortu dutena. Eta hoxe, nintzako ere hori bat izan dela proiektu honen parte izatea. Eskerrak Feliperi alako proiektuak aurrera mateatikan, gure gaztei alako aukerak mateatikan, eta begiak irekitzeatikan. Ni bukatzeko, amentzeko bidean nahi nuke gauzatxo bat esan, eta nik 75 urte ditut, mende 3 laurden, eta Mikelek 30 bat gutxigo, 27. Eta, 5 hilabete egon geha ekainan ja bideo bukatuta genuen, udara pasada, pixka bat estrainaldiak antolatzen, eta udara etzen garaia estrenatzeko, oan ikasturten aseran bai, irutu ditzaigun, eta ekainan bukatuta egon geha 5 hilabete sarri harremanetan egon geha, bere estudioan, eta, azpimarratuko nuke, halako adina aldia eta netzako bizitza osorako geldituko da, izan dugun harreman zoragarria. Noski nire ikuspegia gauzetaz, zinetaz, iruditaz, literaturaz behar du izan, ezberdinen Mikelen duen aldetikan, ez da, ziaro ezberdinak. Baina, egia esan, bilok nolabait bat besteei entzunez eta zoragarria izan da. Eta hori azpimarratzeko da, nik uste ez dela xamurra, eta nik hortan Mikeli eskerrak eman behar diziot. Aituna bati, batzutan, kasu egitea eta kontra egiteakoan ze goxotasunakin egin du. Generazio zarrak eta berriak bat indeu, ez? Eta hola xatea dugu. Estilo berri bat agian. Bai, nik uste biok bi helburuk izan ditugula, esan dago bi helburuak, Xerpan herri aldea ateatzea eta hitz egitea, eta euskaran alde ez. Nik uste hori bihotzian, baina baita ere buruan dugula ez, bi ideia nagusi. Eta, nik uste bi ideia ederra olakoak mendizaretasunaren balorekin uztartzen dienean, mendizaretasuna eta ere hitz egiten dugu bideoan, nik uste mendizaretasuna badu balore batzuk aplikatu litekela eguneroko bizitzan, eta metafora eta hitz egin duzu, euskarak badu aldapa gorrak, baina mendian zaudenean aldapa luze batean, bukatzen ez den aldapa batean, ere hor, barne bidai horretan ere, gozo da esperientzia bi, eta euskarak duen aldapa horretan ere, euskaldunok, nik uste, gozo bizit dugula aldapa, euskarak duen aldapa latzoiek. Batez ere, lorpen txikik lortzen dira. Bai, eta espero dugu, bilar honekin, gure aletxoa jarriko dugula, era txukunean, eta era, pensatzen dut, politian, ez da. Duela 2010an Laudioko udalak deitu zigun mendiak eta herriak elkarteari, mendikidari gea, eta orduan nahi zuten egin zerbait bertako gaztekin, hau da, euskara bultzatzeko. Orduan, prestatu genuen ekimen bat, non ikasturtean ingo genuen 10 bat, lehenengo urtean uste 12 irterak izan ziela. Eta orduan, irtera horietan, jorratu genuen mendizaretasunaren nolabait, jarduera gehienak. Zeharkaldiak, mendikaiurrak egitea, eskalatu, orientatzeko mendian, saiatu ginen dena egiten, ez da.
Eta era berean, Laudioko jendea, gazteak, 12 urtetatik 17 urte arte, eramaten genuen, izan zen nolabait Euskal Herriko bidei bat. Juten ginen mendi ezberdinetara, iparraldera, hegoa, mendebalera, orduan ere mendizaletasuna duen bidaiaren kontzeptu ere uztartu genuen ekimenean, ez. Izana, ekimenaren, orduan ekimena hori izana eman genion mendiak eta lehioko elkarteko gidariak, batez ere Julen Erreketa, Laudiotarra eta Leiru Irretxo, eta izena jarri zion Laudioko euskara teknikaria Feliz Mugurutze. Hori izan zen 2010ean. 7 urte egon ginen horrekin, eta pixka bat zabaldu genuen beste udaletxe batzueta. 2016ean, horten gaudela, eta orduan Feliz Muguruza jarri zion ekimenari oxigeno euskarari izena. Eta horrekin jardun izan dugu, Laudion, Lautadan, Barrundian, batez ere Arabako hainbat udaletxetan. Orozkon, Bizkaian baita, nahi izan dugu beste duki batera, baina ez gai izan zabaltzeko. Badugu asmoa jarritzen dugu oxigeno euskarari. 2006an, ni Nepalen nengoen, eta saiatu nun mendi bat oso derra hoixe. Eta, ni urte batzu bizkarra eman dituen, handala 2006an zen, 72 urtekin, eta ez nintzen goraino iritsi, baina neko goien egon nintzen, eta bukatzerakoan espedizioa Amadablan da menditik jetxi, 1.500 metrotik jetxi, eta guain dimanun aste bete kanmandura jesteko, avionet hartzeko, eta, patxa errean hartu nun. Eta, nire lagunak, kunbuko hainbat laguna bizitatzea jo nintzen. Batez ere du laguna Sonamtasi. Sonamtasi eta Lakpa bere maztea etxea dute Kuntxun herrian, 3.000 metrotan. Eta Lakpak sukaldari aparta da, bere momok inguru guztiko onenetarikoa dira, eta txan oso hona egiten du. Txan beraiek etxetan egiten duten gara ordua. Azaro zen, negu atarian, hotza, zelaiak egunero xurituta agertzen ziren, eta kontxo, han 3 egun botan itun. Eta, paseo bat eman, beste lagunak bizitatzea jun, haiekin txan edan, eta atxaldetan, iluntzen zuenian, Sonamtasikin, antxen, menditaz hitz egiten, eta gure bizitatzea hitz egiten, eta gara gardo hartzen, eta han guztua. Eta orduan, egun batean kontatu nion Sonamtasiri oxigenoa euskarari kontua. Eta neguan zeiten duzu da, eta beste gauza batzuen artean hau egiten dugu. Gaztekin hau egiten dugu. Eta trago bat botazion txani izan zuen, zergatik ez dekek hartzen hona gaztiak? Eta gertatzen da, zu 6.000 metrotan zaudenian oxigeno gutxi dago, eta burua ez du ondo funtzionatzen. Oxigeno gutxi dagako, gorputza baita ere, bakizue mendizaleak poliki ibiltzen geha altueran, baina burua ere oso poliki ibiltzen da. Jaisten zea, 3.000 metro, eta Kuntxon burua jartzen da pilpilean. Eta etengabe, lehenengo gaba, normalean ez duztu egiten. Eta geho, oitu egiten zea, eta lo erra egiten duzu, baina burua egoten da pilpilean, eta ideiak etengabe tortzen dira. Da zoragarria. Nik uste, jende guztia burukin lan egiten duen jendea, joan barko zineten, denok, alturara, hilo eta geho jetxi. Zeren, arazo bat duzune, geho, dena garbi ikusten duzu. Eta, idea zoragarria iruditzen zidan. Eta orduntxe, azaro, 2006ko azaron zean, 5-6an sortu zen ideia. 2006an onatorri neguan, hemen pasan nuen, 2017 bueltak egon nintzen ekimenekin idazten eta prestatzen eta nondi noa eta nola egin eta azkenian 2017an berriro, ia urtero bezala, Nepalera beste talde batekin, beste terkin bate egitea jun, eta han ja Sonamtasikin taldean nuen, eta Sonamtasikin esan ginen, kontxo, guazen egitea, lehenengo lana da, hemengo taldea biltzea. Eta hainbat lagunekin, bertako lagunekin egon ginen, eta aukeratxo bat inkinun,
eta 10 xerpa gazteak, neskak eta mutilak aukeratu genituen. Bere gurasoekin hitz egin, eta hoi ez zen zailena, baina bueno, zen ja puntu bat, orduna, 2017an etxeatu nintzen, eta ja han ja jende zait zegoen. Bai gure xerpak eta bai xerpa gazteak. Orduan, nolabait, lehenengo pausua inez zegoen. Ona etorri, eta, bueno, ja, historia ezak ilusatzen ari nahizen, baina oso politia da gauza bat. Orduan, ja, bueno, hau martxan jarri behar da, nahi nun 2018an egin, 2017 negu bat zen, eta nondik hasi, bai, han zai daude, ideia ona da, baina nondik hasi, nola egin, orduan, ba, deitu nun bi lagunei, Aitor Sarriegi eta Ametxar Zailuz, nintzen altun diretorri, bi saltinbankiri hoxen nion, eta Garagardo baten aurrean, bilera etxo txiki bat ez dakit bilera izena merezidunik, baina orduan esplikatu nien, honekin ebilek, eta erra, bai bat eta bestea, oso idea honadek eta motel, egurra eta nola, ez zekian, nago pixka bat, eta amets, beak duen keinu horrekin berso bat botatzea duela, zerura begiratzen duela, Espainiak hola iteula da, alako keinu bat esan nuen, pensatu nuen, hau bat zihok, zea, berso botatzea eta, beken finalean denbora, han bersoa botatzeko baino denbora gutxiko hartuta, esan ziren, Felipe, behar dekena da, txikitatik hasi. Nik jarri nuen arpegia ulertzen nula, benun ez du ulertu, eta hola bukatu zen, trago Garagardoa, eta bueno, mila eskerta, bueno, edozin gauza esan, eta nik etxeko bidean joala eta txikitatik gana. Ni ohituta nago bizitzan gauza norutzea metroetan. Zenbat metro, ara juteko, o altueran zenbat metro, eta txikitatik, esan, urbiletik izangoa. Hasik urbiletik hasi nintzen. Oinetiko lagunei jun, txentxiko ikastorara jun, esplikatu, eta antxen hasi zen historia haiek berehala hartu zuten ideia, eta lanian ez izien. Gero, Laudio eta poliki-poliki Euskal Herri osoan ez, zoritxarrez, baina hola joan nintzen bat eta besteei engaiatzen, eta hola, eta baina historia hortzen duzu. Nola sortzen da, eta nola abiatu zen. Daude oinatiarrak, laudiotarrak, orozkotar bat, Bizkaian, naparrak bi, eta iparraldeko lapurtar 3. Sara, Senpere eta Askain. Koiskorragok gaztena juntzen ian 14 urte zituen, maile hoia garai, oinatiarra baino guras aitea iparraldekoa, maile hoia garai, 14 urte zituen, eta zaharrena usteet Besaide Fonbellida, Jon Fonbellida, 17 urte bat zituen. 18 betezea. Eta bai ez genuen, eta urrengo Oxigeno Euskadi 6.000 metron ere, zen nahi dugu, hau nik uste 6.000 metroa, Oxigeno Euskadi 6.000 metroan ere jaio da galditzeko, eta urrengo espedizioa nahiko genduke Euskal Herri osokoa, zeren ez genuen lortu Baxen Nafarrik eta Xiberotarrik ekartzia. Nepal baino urrunago egiten zaigu batzutan, eskualde horiek, baina espero dut, oan bideo honekin, espero dugu ibiliko gehala herriz herri, eta nola baite nahiko genduke utxune hori urrengorako bete. Hilabete, bai. Ikusiko duztu dokumentala. Ona izan zen. Bai, esan dezakegu oso ona izan zela. Hasieran beti pixa arrotza egiten da, hizkuntzaletik gehien bat.
ingelesakin moldatu behar zian, gure gazte euskaldunak pixikato bexo moldatzen zian, bertakoak baino. Baina, bueno, intzuten harremana, batzuk estatzukin baino gehiago, eta bada hortikan ere beste historiotxo bat edo mugatea zen beste zehose, beraz, ez dugu spoilatuko, baina bai, harreman izan zen. Harreman aderra izan zen, eta, bueno, berai, pozik batez ere hangoak izugarri pozik zeuden, eta esperientziakin, eta baina, bai, Mikelek esaten du, batzuk hobetu besteak baino, bueno, giro zenzoragarria. Tartean, barruan, espedizion barruan, ere bagenuen beste asmo bat, eta da, eta ikasturte honetan, zehatuko dugu, aurrera egiten, nahi dugu euskera xerpa izteki txiki bat atera. Eta 10 bat egunetan gazteak, xerpak eta euskaldunak afaldu baino lehenago, egunak ziren luzeak, eta jendea nekatuta etortzen zen, baina, 10 bat egun ustet izan ziela, pixka garbitu eta afaldu baino lehenago, zeuden 2 orduetan, egiten zuten klasea, euskera eta xerpak euskera ikasten, eta guriak xerpa ezea. Eta hemengo, eta euskaldunak, denok apuntatzen zuten, hitz bat eta bestea. Eta, bueno, ekarri dute gaztea, 200 bat hitz zola, gutxik gura bera, daude ja zailkatuta, daude martxan jartzeko, eta espero dut, negu honetan, ikasturte honetan, saietuko dugula, ateratzen, lehenengo iztegi txiki bat. Behintzat, 200, 300, 400 hitzetako xerpa euskera. Horrez gain, elkarrezketetan, ingenien gaztetxoe galdera, ea proiektua bertan geltzote zan, edo beste pauso bat emangote genuen, ez, eta xerpak ere Euskal Herria etorriko ote ziren, ez, proiektuarekin jarraitzeko. Eta, bueno, hor gatu zen, ez? Bai, hasieran nire buruan zegoen, guk aragoaz, baino geho, bueltan ekarriko dugu ona, xerpa gazteak hilabete bat pasatzea. Bueno, momentos idei hor dago, baino, espedizion ziar horretaz hitz egin zen. Eta horren aipamena badaude bideoan, eta gazteen zeak ere badaude, batzuk pensatzen dute, lan gehiagi dela, ona ekartzea, xerpak, dirua behar dela, beste batzu zatu da, ez guk jungea, baiek ere ekarri behar ditugu eta, bueno, hor ere pixka bat badago eztabaida eta bideoan ikusten da. Hor dago, zintzilikan, ez dakit neizpaitek harriko dugula xerpak, ez zen xarra izango, diru pixka behar da, baina ikusiko du. Aber, bideoa diru iturria baldin bada, agian zergatik ez. Goiz esnatu. Seitan esnatu. Ordu egiten fresko itentzun, altura irazi ala eta freskoago, eta gozari bero baten ostian, gainean gereman motxila txikia da prestatu, gaino entzekoa xerpek ematen zuten, eta bi aldeari egiten genion. Egunean zizaten ziren 15-20 kilometro bitarte, apurra gutxi horien. 10-15 kilometrola. Deskantxun bato beste kenduta, eguerdi aldera altzen ginen, eta... ez dut oso gogoan, Eguerdi aldera baino, normalean eguneko jarduera bukatzen zuen 3-etan, 4-etan, luzena 5-etan, eta goizaten zen, goiz jeiki, 8-etan ibiltzen, eta bukatu 3-etan, 4-etan, 5-etan. 2 mendik egiteko, 6.000ko 2 mendi intzien, eta hor bai, hor 12-etan, gabeko 12-etan batian, bestean 11-etan jeiki, te bat hartu, eta linterna kopetetan abiatu. Eta iritsi beko gamentura 14-15 sortu ondoren. Gaztentzako gogorra izan zen, baina, bueno, taldean mendigidari bi geuden, ni gaizkinen bilen osasunez, eta nun 100.000ko egin, baina Julen Reketa nire ekidea bai, eta gero xerpa 4 profesionalak genitun, mendigidariak, eta, bueno, laguntzeko, eta gero Mikel ere egiten zuen bideo gidari deneterik egiten zuna, orduan, bueno, gaztei lagunduz, eta denok ez duten lortu 2 100.000koak, baina, bueno, desente
jendea lortu zuen, eta bueno, orduan jardunaldiak denetarik, zein batzuk hiruretan ja bildutan gaudela etxean, eta beste batzutan beranduxeago. Bai, urrian 8 abiatu, eta azaro 8 etxeratu. Izan zen, bai. Urrian 10, bai. Ez, mendiak izan zen imjase, Amadablan zaila da, 1008 metro, eta gaztekin eta arauko taldia ezinezkoa saiatu eta lortu, inginun imjatxe, hoi xerpaz da, eta lobutxe herri, bilok 6.000 metrotakoak, 6.189 eta 6.119. Bilo daude Everesterdi erdian dago, eta badago eskuman, nolabait esateko, Everestera ikusten bat dut, eta bestera eskerria, nolabait, bi Everestera mendi haien txomboluma, beraien mendi sakratuaren bi kandalatxoak ingen dituen, eskuma eta eskerrean. Ba, bueno, zehaztuta, oantxan hasiko gehala, noan batez ere ibili gea estrenaldiak prestatzen ez da. Bai, hemen Donostian, Gipuzkoan, dator Oñati aldean, Laudio, Orozko, Iparraldea, eta, bueno, hor gabiltza. Eta geho ja Zabalkundea, estrenatu ez geho, Zabalkundean sartuko gea. Eta beti bezala, joko dugu, erakunde eta enpreseitara, nola betea laguntzen diguten, zabaltzen. Non zabaldu nahi dugu, nik uste eskolak, ikastetxek oso toki egokia die gaztek ikus dezatela han bere gelan edo herriko zinean ikastola osoa junda zeak, 14 urtetikan 18 urte arteko nik uste bideo propio dala ikusteko, eta ikastetxetan, eta gero mendi elkarte eta kultura etxetan, ez? Hoi nahi dugu izan bere bibideak. Eta horretarako, ja badugu eskara batzuk, eta, bueno, ja izango da beste lan bat, estrenaldiak atzian utzita, eta horrekin jarriko gea, bai udaletxen bitartez, bai aldundik eta jaurlaritza, eta, bueno, laguntzen baldin badute pixko bat, saiatuko gea zabaltzen Euskal Herri osoan. Proiektua harrigarria haseran martxan jarri genuenean, gazteak beak, izena eman zuten gazteak ez zuten sinisten ingo genuenik. Nik ez nun zalantza hundirik. Ingo ginula, nola baita. Non baitetik atauko ginela. Eta abiatu ginenean urrian 10, lortuta genuen 70.000 euro. Horrekin indugu espedizioa eta horrekin finanziatu dugu oin arteko bideoa. Bideoaren montajea eta lantze hoi. Orduan lan ikaragarri izan zen, handia, baino egia esan bideo horretan, espedizio horretan, gertatu zaizkigun gauza zoragarriak. Adibidez, aldu genituen 5.634 ustet kamisetak. Eta gaztek eta lan taldeko jendea edozin izkinan jartzen ziren kamiseta saltzen. Hemen bat zegoen zerbait, mendikin lotuta edo kulturakin antxen, bere ingurun, noski. Eta 5.600 kamiseta. Kamiseta bakoitzak ematen zigun 5 euro, eta lan izugarri izan da, kamiseta Mikeletu jantzita, soinean. Eta, bueno, hoi alde batetik, bestetik, jo genuen egin bat enpreseta, eta 56 enpresa lagundu ziguten, diruz, batzuk ez zuten ezer eskatu, beste batzuk argazki batzuk, eguteki bat egiteko, eta derrena izan zen, Deba Goienako enpresa batek ez zigula
ezer eskatu, halako batean lehene aseran geuden, eta erantzun zigun, guk karta bialtzen genituen, eta jarri zigun mai gainean 6.200 euro. Eta, bueno, gelditu ginen, harrituta. Eta ez zuen, oin arte, ez du ezer eskatu. Ez zu baino zerbe, ez, zuek egin nago, ederra da. Oin arte. Halako gauzak, estatu batutatik nire lagun batek gustatu ideia eta bialdu zimun dirua, 1.000 euro bialdu zizkigun, eta arrolako gauzak zoragarriak gertatu ziren. Pensatzen dut, gauza eder bat abian jartzen duzunean, gauza ederrak sortzen diela bidean. Orduan, horrengatik garrantzitsua da ekitea eta beti zentzu honian eta intentzio onarekin ez da. Mila esker.